Eixo, denboraldi berren igotzeten lehenengo partida da, eta platino lauen nago, eta hau irabazten bait platino irura igoko naiz. Kamiliarekin jokatuko partida, eta fiora baten kontra jokatuko dut. Matxapa ez da... Hombre, oso ona ere ez da kaka bat, pues igual temore kontra edo bezala. Baina, berez Fiora da obrena bat baten kontrako bruxerren artean, ez? Biltzeko. Gero igual, nahiari ez Ireliarekin ez nahi bizitzen ebili baina. Fiorerekin ebili nezenean Irelia igual bai dela molestatzen dianetako bat, eta, bueno, estatzeko igual Jorik eta bezala. Baina, Camille, Jax eta horrela, nahi bat kasik, Fiora, hobeto funtzionatzen du, ez bat baten kontra. Baina bestela, Camille nahi hobea erutzen Fiora baino. Gero, talde borroketan eta horrela, hobeto funtzionatzen du, Camille, netzako gutxinez. Ez daukatea dekarririk, Twisted Fate batekin doaz. Beraz, bueno, hasieratzen ondo da. A ber. Hasiera nivel bat esango nuke fuerteagoa dela Fiorarena. Zekua, Camilek lehenengo hiru habilidadeak behar ditu nahiko ondo funtzionatzeko. Beraz, kontu zibilita ez da. Camillerekin kua da gehien igotzen den habilidadea lehenengo, ze horrek ematen dio mina. Eta, bueno, gero ea eta gero ekoitza. Eta Fioraren kontra hori, ikusten duzue, marka batzuk hartzen zezkiola Fioraren aurkariari. Fiorerekin marka horietan joten saiatu behartzea horrela hemen gehiago ematen dizulako ez aurkariari. Horrez ez ondo egin. Bueno, minionak nire dorri azpira doaz, beraz lasai, nahi. Arraleren barmetuko. Vale, eta gero Fioraren kontra kontuzili behar naiz earekin berak uebikoitza zakerak ez zuen, baina bueno, barria egiten du. Zeusatzen mazia bera estuneatzen edo, zuri itzultzen dizu ez, spilu bat bezala funtzionatzen du. Ondo eta zen, horkatxo hau. Eta hor, klaro, ea erabiltzean uebikoitzak inutzen behit, kristxon mina egiten diezadak ez. Estuneak dute, no? Gero uebikoitzak asko laguntzen du, sendatu duten nuk eta horrela sustain pixka bat ez, eta baita pasibak ere laguntzen du asko, ezkutuarekin, ezkutu bai sortzen dute. Hila da. Zagit oso pasatu da. Bale, oain ordea arazo txiki badakat. Lortu berretela minioen hauek bere dorrera inora matea. Eta, klaro, berako hain TP erabiliko du. Bale, oberen egin dezakean da. Bale, oso ondo. Nire helburu zen min pixkat egin eta tradeatzea pixka bat nil gabe, klaro, eta bakeatzea eta teleportera ditzea. Eta baina guztezte, berak teleportera helu eta bizitza pilat galdu duela. Beraz, ondo. Oleada bat galduko, baina, bueno, galdu berrin, beraz. Lortu betu ben Fiora hola gogotea. Camillerekin brilloa azkar erostea, ondo dago brilloak ondo funtzionatzen du ze objektu honek egiten duena da zuk habilidade batekin jotzen bezu
irabazi dio Jaline. Zuk habilidade batekin jotzen badiozu gero urrengo eraso basikoa indartxeago bezala, holako zez. Jaina ez batzen nona zen, baina bueno. Kontua ondo funtzionatzen duela, habilidadeak eta atake basikoak nahasten dituzten txapeldunek. Jaline irabazi dio, zera justo hil da minionak etorri zezkionean, beraz, esperientzia esentik galdu du. Hala ere nion jo farme pixatatu gauka, baina bueno, bera bosta izaten jarraitzen du, eta nire asean. Baina lagrima erasi du. Beraz bere leitat, atzeratuko du. Buildako antxetan alderatzen baitugu, nire esente aurre fuerteagoa da. Ez eta egia den botak erositu dela, baina bueno. Hori bai, berak flasha bauka, beraz. Ez que min guzti hogin diot brillo batek, inaundi batean. Ni baina ez bango, minion guztiak hemen ditu dela. Junglerrea daukate ohitura bat saiatzeko onkiatzen zure minion guztiak dorre azpien daudene, impresionantea. Junglerra hozea, ez gankeatu zure taldekidea horrelako beretan, ezin duna da, erre erabili du, eskapatzen ez da, ja errea gastatzen du. Bengaizki indet, kontu bada hasiera batean errean satu nuela dorre azpia, baina bueno, gero ez da kanzelatu errea. Platino ez, nabaritzen da. Baina zagoa teleporta eta minionak bere aldera doaz, txapuzagoa da. Impresionantea. Bueno. Taldea, nahiko antzeko goaz bangoz, Hekarim da beren taldean fuerte. Eta tuizte feta ade doa, ez doa ape. Aparri gastatzu. Horre baina ez etradeatu berrerekin ze minion asko dauden ere aldera eta, hiltzen bana ukurtson pila galtzen duten ez. Baixateko nezeben kongelatzen olea da. Jasta. Horrela, bera jarretuko miniona galtzen. Si no aspiras a nada, no hagas nada. Asesinato doble. Pixkatu betzen beteten farmeo. Dexentea galarazi diot minion aletik, baina gero hori ez da nina baritzen. Es la virtud. Bale, ondo. Durante una Eta berriro ondo elituko zait, olea da. Ez que ben pila bat ari da batzen. Eta gaina oso leku erosoan dago niretzako olea da. Hekarim ustet bot aldean zegoela, baina hemen ezin digalkeatu. Bale, oaina bai bere eroskita hona izan da. Beraz, zingile garraiz. Berreleten itxoin bakeatzeko teleportatzen arte eta 1000 horiek izan arte. Eta horrela usteet Fiora dagoela Kevin hauek egiten. Bai, eta Hekarim bai. Irazoan kontu zibili barren ariz. Kamilin hona da molia de asko okela, beraz ez dila erxan keatzea. Hekarim ondo doa, beraz gote kontu zibiltzen manez. Asesinatos. La paciencia tiene su recompensa. Es lo mejor de Wow, zaukat
ez daukan bueno, ustetik ez zitela ondo erabiliko bat edo, baina, bueno. Eta hori esendatu bat egera bazi dit, harritzen duen idalik. Estudio Cuba. Soy la solución a los problemas de Plutón. Eta TPR ali da horret. Ez daukat. Bueno, zer, oinez izutzea. Nik galduko dut olea da... Ez ondo. Nidarik lagundu dit. A ber, zer datzen den hori. Bildorruziak ematen dit, nidalik, baina, bueno. Olea da ja bere dorre azpian dago. Eta teleporta haukat gero ja Trinidadearekin itzultzeko. Vale, bantxetan... Bat-baten kontra nik usteet nire apiskatu bat da, hola nire builda. Zagit zergatik alditu den, baina bueno. Gainera, ez da ari erabiltzen ondo bere ikoitza. Beraz. Eske, a ber, ez da inerrexea ematen duna bezala. Kamileren kontra bai. Osea, Kamile ikusten duzun noiz datorren. Beraz, gaizki da erabiltzen, baina gira Kamile eskokin. Reflejo igual, desenteako erretu zula, ez? Igual pertsona normalek ez daukago beste. Olea da ikusten zuen oso ondo lehu zaidala. Ja baduka afetua. Teleporta ukandiek, beraz ondo nago. Bakarrik kontuzio libarren zela, ze berak, osea, QE-arekin maikatzen duela bizita asko. Cuando las negociaciones vayan, me llaman a mí. Vale. Arraleten bakeatu. Ostia. Bueno, tu uste fet suposatzen. Vale, zaitu horri hori. Lado. Ez iristen. Baina hilda dena ahora, inaiz. Eta justu teleportera hori ginen gara, eski zen azka. Baina halko du, nire dorrea eta gaina bestia dauka, erruna dorreak oskatzeko. Beraz, zen txiketuko dit. Zen azka. Bueno, plakak ezakitzen batalko ditu neraman, hau eta beste bat dit. Hau eta beste bat bai. 10 segundo balitzen dira. Eta usteet dorrea ere eramaten duela, ze fiorak oskatzen ditu. Ja, ber. Ematen duen denbora? Bai, ematen dira, esker. Zen azka. Hemen kruston dirutzera bandu. Eta ja bai galdu detela linea orain, osea... Eta enez iristen ja... Eskorregatik, osea, Fiora ondo dau Kamilen kontra, ze Kamileren ea nahiko, osea, ondo ikusten duzu. Beste habilidade batzuk bai zaiago denek uste estunak, baina... Kamilerena ez, horren, pues... Baina, bueno, osea, linea irazte duna kasu honetan Hekarim izan dela. Eta, bueno, ni pixka bat pasatu nezen da. Agresibo joateaz, ez? Besla, osea, Kamileke, osea, Hekarime besla ez dian nik, baina, bueno. Osea, kriston plaka pillara banditu. Vale, bate dinei ere denbora. Ondo. Niko justu izan da, baina... Hemen nik bai eraban dela pila bat, horriro.
Eta biak erosiko ditut, borroka hauetan ade kontra borrokalariak diren eta kriston saizaz lehenago erosi behar non, pila bat laguntzen dute. Aber iristen nahi zen, hiru daude. Horren nahi sartzea horkasik. Bueno, nidali ere... Zakit. Vale, banoa. Vale. Las gemas son la Se distracción ven. perfecta. Buah, dena gaude hor. La autocomplacencia es... Vale. Vale, ondo. Gaina xata hona zeukan. Ez eta reskatu nahi. Hilko dute bere. Ze ondo pilpila bat eraman ditut. Eta orain ja, kristofea daukat. Vale, hau erosiko dut. Eta topera joango nahiz. Minion pila bat daudelako. Berez botera joan nahi nuen, baina bueno. Racha de asesinatos. Orain bai, orain ja egoera ikusita. Y deshacerme. Gero ere demoraldi honen asko zauzetena da, itzuli dutela Tiamataren aktiba. Ez fiorak txatona eraman du. Baina ender bai, bueno. Los cazadores buenos. Baina aski aktiba hau persona da. Izorratu ziren pila bat kendu zutenean. Cortan más que un cuchillo. Azkenean dela, eraso basiko normal batek gehiago egiten uzten dizu. Eta pertsona jauekin oso ondo etortzea. Puede ser ágil de cuerpo y... Vale, bizera joango naiz, baina ja berria puskatuko dute. Yo aseguro la supervivencia. Vuestra torreta... Fiskalien hau nintzen mugitu, iristen nintzen. Baina Twisted Fate, hil behar dugu. Al servicio de la vida. Minenak bat ez ezkigu. Ondo. Vale, horrenak kasik. Pasatu nahiz... Utsa egin detea. Eta kasiak atzen haute. Dragoia egin dezakegu. Zakit bizitzaletik eta igual kasiko horrena bakeatzea dela. Vale. Partida hau iraziko dugu ondo dragoia. Razkarra egiten dugu, eta jazta. Denboraldi honetan, aurreko bezala batez ere ekineen jolasten, baina eta bueno, gero igual pixkat kamil, baina ez asko. Hala ere, gehiago ebilin ez, solakurako kristuan txapelduna da, hauerenetako bat. Batez ere topen bai. Neikinen eta kamil irezazki topenetakoak. Bio funtzio ezberdin daukatez, baina bakoitzak bere estilora edo. Hasteko talde borroketan oso ona dira. Eta Kamilea nagusien zaitu hori, bat-baten kontra oso fuertean dela, baina gero ere talde borroketan ondo funtzionatzen duela zen. Normalean erre hautatzen diozu dekarrieri ez, eta
zuri esker nahiko erresiltzen da dekarria. Hogan ez defenditzera eta bera fiora ere. Eta horren posori daukagoan ez. Osa zein bat baten kontra eta gero taldean ere. Horretik oso kompleto da zentzu horretan. Berriz ari ez fiora batetan kontra bai ondo dago, baina gero talde borroketan pila kosatzea dizu borrokatzea, ze mulia de gutxe aukaz eta bizita askorik ez ez zuzen. Te olvidarás. Farmea pixka txarra daukat, baina askean beste topen batzutan gertatzen da. Farmea pixka txarra izatea zen, denbora guzen borrokatzen zaude aurkariaren kontra. Osa, profesionalek ari ez, farmeatzeko askoz lasaitasun gehiago induitzen dira ez. Ia, solo kun bezan. A ber... TP erabili ez, a ber... Kalbada... Beste... hau... fokuseatu nahet. Ze nahiko ondo doa behigar eta, bueno... Ba, eske partia hau ja... Ja, partida hau irabazia do. Baina, bueno... Solo kun, bueno, hau beste partida... botatzen dira zaborreta, pues... Vale, a ber, itzuliko naiz, eta botera joango naiz, fiorak ez buskatzeko dorrerik. Bueno, misfortunea da. Ez da uste fiora jarraituko dunik horretik. Gero, ezagitu objetunek ziten duen. Baina nahiko merkea da hori ez eta asko gustatzen. Ze... Sasiaren igual ondo objetu merkeak laguntzen ez dutelako azkarri iristen power spike batea ez, baina... Claro, ja montu batetik aurrera egiten duena da zure etorkizuneko build daula hori izatea. La paciencia tiene su recompensa. Tu falta de estrategia me preocupa. Vale, a ber, topera... Hau naiz, a ber, beri garritzeko. Ah, bragasa bakarrik hilko du. Horrean joaten da beste norbait defenditzera eta hiltzen dago. Vale, ez doa inor. La elegancia nunca pasa de moda. Eske jekaren maria saiatzen bota puxatzen, bale? Baina eske guk puskatuko ditugu bi inidotori eskezakit. Osa, horrek zentzu hauka, zure taldeak defenditu bai ezake, baina ezin badu. Bukatuko dut. Kontu zibilineet, eske behigarrek mina bauka. Bai. Jo. Bueno. Jekarimek eraman dezala boteko dorrea, gu partida irazten du. Ba, GG. Esperetu gusatu izan da, eta horren gora arte.